Shhh. Aditzen duzu, eh? Sumatu duzu dardara hori? Badator. Energia eratu dugu urteetan, eta lurpean borborka dago magma hori. Hemen sortu ginen, hemen gara, baina askok ez gaituzte ikusten. Ez dugu lurrazpian gelitu nahi, ez dugu ezkutuko izan nahi. Urtez urte, mendez mende, irradiazio gune bihurtu gara. Eta bada garaia, agertu nahi dugu, kanpora atera, karriketan zabaldu, dena hartu, dena mestu, dena sortu, dena eman, dena esan. Bazterra utzi nahi dugu, erdigunean zabaldu, erdigunetik barreiatu. Euskaratik eta euskaraz. Euskaraz ari gara, euskaraz baikara. Zuei ari gatzaizkizue. Zuei, guri, ari, adi. Elkargune gara, erakusleio gara, oholtza gara, kafetegia gara, laborategia gara, kultura gara, energia gara, gu gara, eta zurekin ere, bagara. Beroa bildu dugu, zutxikian aritu gara, eta dagoeneko indarra bildu dugu. Magma borborka ari da, eztanda egiteko unea da. Sartu gure salara, laba gara.